Ikastegietan ere hondakinak atezate biltzen hasi dira eta horrela Tolosaldeako 6. herrian bihurtu da. Alegia, Amasa Bilabona, Anoeta, Irura eta Zizurkilekin batera. Iker Otamendi ikastegietako alkatea pozik agertu da komunikabideen aurrean. Egun handia dela ikastegietantzako, gaikako bilketakin hasiko dalako. Ziur gaude, datuak, birzikletze datuak irauliko diteula, eta nire partetik, ikastetako alkatena izen egin, eskerri beroenak eman herritarrei, kuen ia euneko una jasota dagoelako, eta jendeak beti oso harrera positiboa eta oso harrera ona izan duelako. Amaia Azkue, Tolosaldeko mankomunitateko arduradunak, ikastegietaren sistema aldaketa, mankomunitateak zero zabor bidean egin dituen pauso gehigarri bezala nabarmendu du. Tolosaldeko mankomunitateak zero zabor bideen hartu dituen pauso gehigarri bat da, ikastegietak egin duen sistema aldaketa hau. Mankomunitatetik behin eta baino gehiagotan esan dugun bezala herri bakoitzak erabakitzen du bere sistema eta herri txikia izanagatik ere beraien aukera guztien arten, beraien hautaketa atezateko bilketa sistema izan da. Iñaki Errazkin ingurumen diputatuak ere ikastegitako herria zoriondu eta egundoko urratsa emango duela aipatu du. Zorionak eman, bai ikastegietako dalai, ikastegietako herritarrai batik bat, esperientzi berri honetan urrats importante bat emate justelako. Zentzu honetan aipatu baita ere, 21. herria izango dela Gipuzkoen atezateko sistemakin martxan jarriko dana. Ehuneko 80 gorako bilketa selektibo bat lortzen delako, eta beraz ikastegietak egundoko urratsa ematen du, eta beraz, honek adierazten digu Gipuzkoen bide honetik guzela. 21 herri hauek daude, baina badaude beste batzuk, herri txikilek eta hemen inguruko batik bat, zero zabor herri bihurtu dienak, badaude bestelako sistema misto batzuk, Legazpiko kasu adibidez, ehuneko 75 bilketa selektibo lortzen nahi dana, errauste plantan ondorengo fase honetan hain zuzen benetan, hain zuzen lehenik eta behin egin behar dena egiten nahi dilako. Ez da alegile, hondakinek modu egoki batetan birziklatu eta hain zuzen horri probetxu batea, bai ekonomikoki, bai osasun aldetik eta baita ere lanpostu aldetik, ez da. Gipuzkoen 2016-erako ehuneko 60 bilketa selektiboa lortzeko helburu danona da, horretik berditu horrelako adibideak, eta guk irutzen zaigu elkarlanien egiten badegu alderdi politiko desberdinen artean, gobernu mankomunitate desberdinen artean, askoz modu erresauen eta askoz modu azkarruen lortuko ditugula referentizko emaitza hauek, eta neurri horretan Europa mailan referentizko lurralde bat izatea hondakinen kudaketa egoki baten inguruen. Edozein zalantza argitzeko informazio bulego bat ere ireki dute udaletxean bertan. Honen ordutegia, asteartetan 9-etatik 11-etara eta asteazkenetan 6-etatik 8-etara izango da. Konsulta telefonoz egin nahi ezkero, 661-555-977 zenbakira deituta, edota ikastegieta abildua tolosaldea.org helbidera idatzita.